Emila, eskaltzaina urteetan saio antolatzaile, bertsu idazle, epaile lanetan ari zana eta bertsuari gazten sustatzailea, xapelarekin batian makila ere emanendako. Utziko dizut, hitza, amets, nezahar batek ezpeitaki aixe isiltzen. Eskerrak zueri deneri, egun ikasi dut, lehenen akiena. Ez dela, iparalderik, ez egualderik, bersolaritzan. Zuekin denekin ikusi dutana. Duela 50 urte, sartu ginen bertsolaritza epaile mahaiburuan Michel Itzaina eta ni. Orduan, zenbat ginen? 12 baziren bertsolaritzak mahai nagusia. 12-tari 2 Michel Itzaina eta ni iparaldetik. Urak bide egin du. Handik fite izan ziren Salvadorren ziztuak, ez Salvadorrenak, baina hari egin zizkiotenak, ez ulerturik, eta gero zuzendu ziren gauzak, hori eguziak. Horai ez duzue neoren beharrik, zuzentzale beharrik, besterik eta hesterik, hori zen, ulertu etzena. Eta horai, zuek zer izten. Egiten duzuena partia. Denen partia, eskola batuarena, hortan egin du eskola zaindiak berea, hanbat erakundik dek berea ere, eta ero zuek publikoak, eskerrak behaz, deneri eskola batua badugu, elgar ulertzen dugu, bertsolaritza berdin du da, mahaiburua berdin du da, zuen denen entzulegoa ere berbindu da, eskerrak deneri. Eta eskerrak zuri amets, urruina hortarik baditugu, horretzepenak, zugetanik. Hitza da gure joko parzela, edo uste dut lehen ala zela, orain zonbaiti hitz egitea, bihurtu zaio kartzela, bihurtu zaio kartzela, beharri gure bersu eskoletan, 200 haur bazaretela, jarrezazue txapela, ta erakutsi ez dakitener, hitza jostatzeko dela, hitza jostatzeko.